hortxe dira epailen agindutara jadanik arraunlariak, hor da Hondarribia, Iker Cortesen agindutara, demoraldi honetan ontzia atera eta ez atera bakarrik, baizik eta lehiakor agertu dira Hondarribiarrak eta patroilanetan estik ezala, Erne! Oentxe. Badoaz! Hor da ama Guadalupekoa. Eta brankan, babesle berriaren izena ere bai. Hor dute aldaketa nabarmena Hondarribiarrek. Adina, Erne! Traineroaren batazbestekoa ikusten duzu patroiaren ondoan, 24ko batazbestekoarekin, eta hemen dituzue arraunlariak. Ea ba. Horra eginduren bat eman dio Iker Cortesek patroiari eskua altxabaitu. Entzun da edo ados edo... Eta estrigorrera bezala pixka bat, Hondarribiarrak. Bueno, eta irtera puntuan Donostia arraun lagunak. Hortxe ditugu. Presio puntu bat izango dute. Nolabait adituen kinieletan eta, lau postu hauetako bat haientzat izango dela, eta, ea nola entzuten dute. Urako orantz, oraindik. Hor dira Donostia. Arraun lagunak, Donostia arraun lagunak, ez nahazteko, hor arraun lagunak jarri dugu, gero Donostiarra ere, badelako. Eta hemen ditugu. Roita bat palan, irteeran. Bizi-bizi. Hor dira, arraun lagunak, hiri arte, ekain prestatzaile eta Astudillo patroilanetan. Eta hortxe ditugu, ea nola moldatzen diren, erlojupekoa, tentsioarekin, konzentrazioa mantendu egin behar da, Ibon. Bai, begira ze zikina dagoen horrura. Ez da itxasua, baina hor, pala, behar den bezala sentatzea eta ateratzea asko kostatzen da. Bueno, irteran hori jo. Zabaletaren emakumeak. Entzuten duzuena, Nadet Agirre patroia da. Iben, David! Hemen da hori jo. Irteran, lau palada motz eta orain luzatzen hasiko dira. Lau! Bost! Sei! Zazpio! Zortzi! Behatzi! Hamar luzea! Luzatzen pixkanaka, lehenbiziko paladak horiotaren motzago egiten dituzte eta gero pixkanaka luzatu. Zata! Zata! Hortatu baitzearena ere, goian, zaintzeko modukoa, 10-etik gora, momenturik gehienetan. Beraz lanean Hondarribia, Donostia arraun lagunak eta hori jo, eta hurrengoa, San Juan izango da, egungo txapelduna. Hor da Hondarribia, eta berehala irtetzeko prest, batelera. Begira aurreko arraunlariak, abantean. Marea oraindik gora. Eta badoa. Nerea Perez, patroilanetan, prestatzaile demoraldi honetan, Anarz Gereño, Arrozolaren laguntzaile joan zen urtean, gortu zuen. Irteran. Bizi-bizi, Eta meretzi paladan, oraintxe. Dula bi aste hemen, ziagoan, arrazo izan zituzten. Ura eta haizeak gora ontze egiten du. Hemen Donostiarra. Ere Astudillo, patroilanetan. Haizea ari gara, Mikel, ipar mende baldetik, Horrek esan nahi du, lehenbiziko eta bigarren kalean, babesa horrezela egiten. Erne irteeran, Deustuarrak prest! Bai, Deustu! Hortxe dira, patroilanetan Aiala Uribe Larrea, eta bere hitz batzuk ere aurkezpenaren ostean agian sartzeko moduan izango gara. Aiala Uribe Larrea esperientzia handiko patroia da, prestatzailea Fernando Beperet. Hor da, Deustuaren ontzia, itxaropen handiekin, Ibon. Ikusita, denboraldia horrean ze estropada egin dituzten, nik uste dut, Deustok, hautagai garbia dela, osartzen.
Bueno, balankideok, prez baldin badugu Aiala Uribe Larreak estropada aurretik Sara Ganda lankideari esandako aurrera. Bueno, bien bitartean hor Hondarribia, geroxeago behar bada izango du aukera, Erne, irteran Ibaika! Hor da Madalen ontzia, errenteriarra. Hor ditugu. Ontzia guztiz eraberritua dute, eta ikusi egin beharko da, nolako maila ematen duten, Gorka Barbado, eta prestatzaile, joan zen urtean ere bai, baina ziklo berri batean da, eta orain arteko Ibaika handiura, seguruenik Ibon, maila apalagoan izango du hor. Bai, aurten nabarmen, ez zait iruditzen ez, ia ez da posible miraria litzateke, zergatik arraunlari berri sartu direlako, eta hor, goi maila horretan aritzeko, beste eskarmentu delako. Aro aldaketa, ziklo aldaketa, Ibaikan, ea, noraino heltzen dira. Bueno, lehen multzoko seirak irten dira, eta orain Galiziarren txanda, beste seikoan, hauek ditugu lehenengoz, Apobra eta Kabo elkarlanean, hor da trainerua, eta berehala ekingo diote lanari. Balantza, begira. Lehenbiziko palada batean joez, eta balantza nola erten dira. Nabarmena gainera. Bai. Hori da batean jotzen ez delako. Txiki parada prestatzaile, eta Alba Dominguez patroilanetan. Eta bien bitartean maniobran, Hondarribia 6 eta 15. 6-15. Dira Hondarribiarrak, lehen erreferentzia beraz lan erditan, gogoratu, Biluze eta Ziaboga bat, guztira, itxas 1000 bat eta erdi, 2768 metroko lana dute. Eta irteeran orain, Galiziako traineruaren ostean, Donostiarrak, Torrekoa bigarrena trainerua. Hartu du, Kosta zaio pitin bat eta Ibon keskatu zaigu. Bai, horra argi bili behar da horre, zenbat tiratzen duen aizeak oraindik, Hortxe dira, Donostiarrak. Donostiarrontzia, Interparedesek ez da txaskatu eta pabo haze. Prestatzaile demoraldi honetan Iñaki Mendizabal, eta bien bitartean Donostiako beste trainerua Raul Lagunak, hortxe lan erditan Ziaboga. Hondarribiaren atzetik. 6 eta 17, Hondarribik 6 eta 15koa markatu. Eta Ziaboga horretan, bada espadare, zabal, jar daitezela, bezala aizeak eta korronteak tira egiten du, estribo horretik hartzeko arriskua dago, gaurko giroarekin. Duela 15 egun ez bezala. Hori jo ere hortxe da. Arriba! Guazen! Salta! Salta! Hauna eta Agirre. Guazen! Ai! Eta irteeran, Kaiku. Gaurko estropada antolatzen duen Arraun elkarteak ordezkaritza bikoitza baitu emakumeetan eta gizonezkoetan gero. Segi horre! Oiane! Horda Kaiku, Segi botengo gaituta, irteeran eta hori jo maniobra astera. Zer esan duen adetek, Ba espara pasa, korronteak tira egingo gaitu eta. Hori da. Orain sartu, Oiane atera! 6 eta 15. Denak ere, elkarri gainean dira ba. 2 segundutan orain arteko 3 trainerua. Ea Salfan darrek, azken urtetako garailek nolako denbora markatzen duten hor. Izan ere, favoritoentzat, beste salkapen bat ere izango da. Bihar aterako da hori, baina zelkatutako lauentzat puntu banaketa izango dela. Ligari begira, 14 jardunaldi hoiei begira. Eta irteeran orain Lea Artibai, Tolosa eta Hernani falta dira, eta balitzaren bila San Juan. San Juan aurretik, nabarmen aurretik. Abantaila onarekin gainera. Hala ematen du. 10 segundu bai, Argi Ziabogak. Segurutik. 8 batean, errenta polita. 6-0-8. Arriskurik hartu gabe, Ibon. Eta orain, luzio honetan, zenbat, 40 segundu azkarra gotorreko aldira. Baina izia alde eta korronte ere bai, esan da esan ari gara. Bueno, Lea Artibai ere maniobra egin eta joan da, eta hemen begibiztan duzu Donostia Raul Lagunak.
esan behar dugu erropari dagokionez, diseinu berriarekin, berritzailearekin hemen ditugula. Dotore. Trainerua ere bai, gainera. Trainerua ere. Bai. Ondo apainduta eta estiloa, ez bakarrik publizidadea txertatu eta babeslari bere tokia egin, baizik eta era berritzaile batean. Tolosaldea lanerako pronto. Hor da Tolosaldea. Zarostarrek utzitakoen bata dute, traineru. Eta eskerreko lehioan Bilbotarrak. Deustu balizaren bila. Baina erlojua gora eta oraindik Balizarik agertzez. lan badago, orain hasiko dira. Denbora dezente galduta, Orain arteko denborarik apalena izango da eta tartearekin, Ibon. Bai. Ba, pentsa. Arraunekin, orain arteko denborarik apalena arraunek du 6:17, 6 eta 30. Ikaragarri kostatu zaie. Bai. Deustu arrei Arrastra! estropada erdi hori egitea. Arrastra! Estoy, ¡Ahí va! ¡Va! Hor da, arraun lagunak eta irteeran pronto Hernani. Eta bien bitartean Hondarribia, Laister azken txampan sartuko da. Irtengo da Hernani. Hor dira Hernaniarrak. Pastor patroilanetan, Zabala prestatzaile eta beste ontzi berdea, hementxe dugu helmugan. Hortxe gurutzatu dira, eskuineko lehioan Hondarribia. Bai Hondarribia, 11 eta 17. Pentsa, 5 minutuan etorri dira. 6 minutu eta 15 joan, eta 5 minutu eta pian. Hortik atera kontua. Hortik kontuan hartu behar da. Ibaikarri estriborretik, Ibaika, estriborretik. Kale. Estriborretik. Kale. Estriborretik, Ibaika. Zia bizkorneskak. Bai, atzetik beste bai dator, Galiziarra dator. Hortxe egin dute bapekatua. Gaur arrisko ikeragarria dago hor, oraingo baldintzekin. Zabal sartzen ez bada. Gauzak aldatu, ziklo berri bat hasi eta horrelako albiste txarra. Ea ba. Bueno, maniobra egin dute, azkenean 7-0-0 denbora, noski. Baliza istriborretik utzi eta gero atzerapena handiarekin eta helmugan arraun lagunak hortxe eunenekota. Ea, bideo finisha berriro. Hondarribiri 11-17-0 denbora eman diote eta hortxe izango da eunenekoak tarteko Donostia arraun lagunak. Eta ez da txantxetakoa, Hemen punto bateko diferentzia ekarriko du, euneneko batek edo biek. Bueno, apobra. Eta kabo 6 eta 28. Deustu baino 7 gehiago, hauek ere urrutitxo, Ibon. Bai, Zabaletik gainera, seguratze aldera hartu dute Ziaboga. Arraun lagunaki, 11-17-26 denbora. Beraz, Hondarribiren atzetik. 18 eunen bizkorrago Hondarribia. Hori aurretik izango da, Eta hemen da hori jo. Aurretik eta dotore gainera, Bigarren luzearekin, bai horio! Bigarren luze ona. 11 eta 10, orain arteko denborarik onena, nolabait pronostikoa bete egin dute Zabaletaren neske. Erreferentzia beraz, hori jurena da orain, gero Hondarribia, 3. arraun lagunak. Hor da Donostiarra, 6 eta 26. Lan erditan oraindik, Kaiku Leartibai, Tolosaldea eta Hernani Ziaboga egin gabe ditu. Eta hemen dator San Juan. Eskuineko lehiatilean duzue. San Juan, lehenbiziko Ziaboga bakarren 7 segundo aurretik zen, hori horren aurretik. Eutxiko diola ematen du. Bai, baina bentaja txikiagoarekin agian. Bai, 4 segundo edo. Bai, hor da San Juan. 11-0-6. Orain arteko denborarik onena. Eta Begira Kaiku denen denbora. hor da Kaiku. Denbora interesgarria Kaikurena, Bai, horixe. 6 eta 22.
6:22. Bueno, ba, adibidez Donostiarraren aurretik, eta, bueno, Deusturen aurretik ere bai, bueno. Arraunen gandik 5 segundora. Ea orain, bultako luzean. Luze txukuna egin dute. Txukuna. Flores dute prestatzaile, Ireida Ruiz patroilanetan Bizkaitarra ontzi horretan. Bueno, Deustu izan behar da, urrengoa helmugan, momentuz eunenekoak kontuan hartuta, San Juanek 11:06 berrogei, hori joek 11:10 eta berrogeita 14, 4 segundu eta 14 eunen, San Juanek hori, eta hirugarren Hondarribia 10 eta 78ra, laugarren Arraunlagunak 10 eta 86ra. Deusturekin nago pixka bat harrituta, Denboraldi aurrean, iruditzen daite estropada guztiak, hobeak egin dituztela. Hobexeagoak, bai. Gaurkoa baino. Lehenbiziko luzean bezalaxe, bigarrengoa. Deustuarren ontzia, Aiala Uribe Larrea, azken alegina eskatzen, eta bien bitartean, Lea Artibai, balizaren bila, Deustuarrentzat 11 eta 43, oso urruti, orain arteko denborarik apalena, baina atzetik beste Arraun elkarte asko falta dira, azken zailkapenean non ditugun bilbotarra. Argi Lea Artibai... Hau balekoa. 7:03. 44 segundo atzerapena handia, San Juanekin konparatuta. 7:03. Eta Ibaikak baliza estriborretik utzi, geho ziaboga egin, da ala ere 7:00. Lea Artibaik 7:03. Hor Tolosaldea. Osongi. 6:28. Eta Hernaniren maniobra bakarri falta zaigu, hor abrako uretan, eta bien bitartean helmugara bidean Ibaika dator. Nik uste du lehenbiziko luzea ere ez du, apartekoa egin, errenteriakoek eta ziagoan gertatu zaien egin, kabo aukera guztiak. Horrelako estropadetan asmatu egin behar, ezin duzu utxik egin. Utx bat egiten baldin baduzu, hori larrutik ordainduko duzu. Horrela izan da eta kirolegen nagusietariko bat hori da. Hemen Ibaika, errenteriarrak, Madalen ontzia, bai! 12:18. Donostia Arraunlagunaken, bueno, ikus dezagun, diferentziak nabarmenak, 12:18, bai. Donostia Arraunlagunak 11 eta 17 egin du, pentsa zazuen laugarrena da, hor dago Langa gaur, gero Deustu eta Ibaika. Eta hor tarte handiak izan ditugu, Arraunlagunakek Deusturi atera dizkio hori da, eta hauei minutu bat eta segundu bat. Hemen Galiziarrak, hauek ere urruti. Eta txispa gutxikin, Bai. Azken txampa izateko, 11 eta 47. Oso urruti, Oso urruti, lehiakorrago, espero genituen. Honek beste datu bat ematen digu. Galiziako lehen estropadan Ribeirak, Apobra eta Kabori 9 segundo atera zizkion. Horrek adierazten digu, hemengo ontziak indartsuenak behintzat, maila hobeagoan daudela. Pare bat koska gainetik bai. Bai. Denborak bere utzean begiratuta. Arrisku handiekin, baina hain handia dira diferentziak, esateko moduko datua dela, ez? Bueno, hemen dator Torreko ontzia Donostiarrekin. Bai, Donostiarra, 11 eta 42. Bosgarren denbora helmugan, San Juan Orio, Deusturen aurretik. 11 eta 42 Donostiarrak, Deustuk 11 eta 43. Segundu eskaz bat, baina Donostiarraren aldekoa da hori. Bueno, eta falta zaizkigun ontzia, Kaiku, Lea Artibai, Tolosaldea eta irudietan duzuen Hernani lanari ekin dion azken Arraun elkartea. Gogoratuz, Estadoko bandera dela jokoan, Eusko Tren Ligaren 10. edizioko hasiera, lehen jardunaldia, guztira 14 izango dira, baina asteburu honetan, gaur hemen Sestaoko bandera jokoan dela
Portugaleten, Ibaitzabaleko uretan eta bihar Zierbenan, Petronor bandera joko aldela, hor erabakiko dira Euskotren Ligako estropada guztietan ze 4 traineru arituko diren emakumen lehia honetan. Kaikuk 11 eta 37. Joan bai, Bizkaitarra ondo joan da, bigarren luzean lan gehiago izan du. Bai, desente gainera gehiago, Joaterakoan adibidez, nahiko... Orioren gandik 7 segundora, esate baterako arraun lagunak gandik 5 segundora. Bueno, nik uste du normaltzat hartu beharrekoak, pixkat ikusten ari garena. Konparatzen badugu, Kaikure logikaren lana, barrene. bai Donostiarrarekin edo Deusturekin esan behar dugu, estropada oso ona egin dutela, oso ona. Leharti bai, Tolosaldea eta Hernani falta dira, baina oso urruti ibili dira maniobretan, eta Hernanik 6 eta 37 egin du, Tolosaldeak 6 eta 28 ziabogan, Leharti baik 7-0-3, eta begira hemen. Tolosaldea uste dut, Leharti bairi aurre hartzen ari zaiola, oso ondo Leharti bai, atzetik datorrenari, estirborera... Ezan nahi nuen ibon, bai, iadanik ditugun datuekin eta errespetu oso, nahiz eta horrenik 3 arraun elkarte falta izan, garbi dagoela gaurko puntu banaketa nolakoa izango den, eta hor goian, batetik, San Juan matematikoki, ez 5. nahikoa zela hori, baizik eta lehena izango delako azkarrena, San Juan matematikoki barruan da. Eta beste 3 puntu daude hor, jokoan 3 postu, eta hori momentuz, Orio, Hondarribia eta Arraun Lagunak entzata. Eta gero, puntuek apurtzen ez badute, berdinketa baldin badago, esan nahi dute azken 4. postu irabakitzeko ematen du, bai Hondarribik eta Arraun Lagunakek, hori jo handiagoa horrendik noski, koska dutela, altxorra dutela berdinketei begira urrengoekin, adibidez, kasu honetan Kaikurekin 20 segundu badira. Bihar, era bat lasai ez, baina lasai hartzeko modu gotzerak badira. Bueno, begira, Leharti bai, minutu balenago irten da, baina Tolosaldea hortxe gainera etorri, eta azken txampan ematen du Ekitxarrak eta Ondarrutarrak aurretik izango direla, baina ia minutu oso bat jandio Tolosaldeak. Ia minutu oso bat. Beraz, esfortzua bai, Tolosaldeak eta bukaeran ia pasa ere bai. Zailkapenean 12 eta 50 denbora eman diote Lea Artibairi, eta Tolosaldeak 11 eta 50. Beraz, eguneneko batzu bakarrik, Tolosaldea 8. kokatu da, eta Lea Artibai 11. Hernani bakarrik dugu lanean, orantxe kolgantearen zubiaren azpikaldetik, pasa, eta badatoz, Hernaniarrak, hau entzat ere, negua gogorra, Zabala entenatzaileak, zailtasunak, nahi bezala kuadrilla osatzeko, eta, bueno, gertatzen da. Entrenamentu asko... Emakumekin ere. Bai. 6-7 arraunlarirekin. Trainerua osatu dute, baina buruaren gandik urruti. Eta beste datua, Mikel, San Juan hori Hondarribia eta Arraun Lagunak 10 segundu eskazen. 10 segundutan lau hoiek. 10 segunduan, sartu direla, berdintasuna, esan nahi dut dagoela. Bai. Hortxe da Hernani, 12-0-6 Hernaniarren denbora. Beraz, bukatu da, Jaun Andreok, Sestaoko bandera gaurko honetan, San Juan erregina, San Juan entzat izango da hori, eta San Juan gauza bat badaki. Gaur 4 puntu baditula eta jadanik bakarrik izango dela lidertzan Euskotren ligan, zeren 14ko multzo hortan gaurkoa puntuagarri izango da. Guazen bizkor zelkapena ikustera, playoff bezala planteatuta, zelkatze saio hau, San Juanek 11-0-6, Oriok 11 eta 10, eunenekoak Hondarribi eta Arraun Lagunaken artean Hondarribiaren alde, 10 puntu beraz, 9 Arraun Lagunakek. Puntuek erabakitzen espadute auzia biharkoaren ostean, 20 segunduko alde ederra Hondarribi eta Arraun Lagunakek lortutakoa Kaikuren aurretik. Kaiku beraz 5. gero, Donostiarra, Deustu, Tolosaldea, Apobrado, Karamiñal eta Kabo, Hernani, Ibaika eta Lea
Artibai. Aurrera zara gandar. Ana Susperregirekin nago hemen, Hondarribia, Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Posik? Bai, pozik gaude, bai. Egia esan, estropada hona egin dugu, eta, bueno, pozik gaude, bai. Lehenago komentatzen zenidana, ez da, lehendabiziko bi txartelak badirudi emandak daudela, eta beste bientzako lehia oso estua izango dela, ez da? Bai, bueno, ematen du, San Juan eta Orio favorituak direla, ez? Eta, beste bi txartelak hor daude, eta guk nahi genuena da, borroka hortan egon, ez? Eta gaur, lortu dugu. Lehen urratsa emanda dago, orain biharkoari begira alde hori mantentzea izango da. Bai, bueno, lortzen dugu mantentzea, ez? Guk nahi genuena da, gaur estropada ona egitea, eta biharko lasaitasunarekin joatea, eta bueno, borroka hortan egotea, ez? Eta lortu dugu gaur. Mikelek eta Ibonek esan berri dute, 11 segundoan 4 traineruak sartu zarete. Hori da hori, lehia. Bai, bagenekien borroka handia ongo zela, eta, bueno, lehen esan duzun bezala, bi postu horiek ematen du San Juan eta hori oso ondo da biltzala, eta beste bietan egon nahi genuen guk, eta, bueno, ematen du biharko zer moduz, ez, eta ikusiko dugu. Zorionak eta sorte hon biharkoana. Bai, mila esker. Hondarribiaren balorazioa ona, nola ezpa, pozik izango da, Cortez, entrenatzaile berria. Indarrarekin sartu da treneria. Bai, horixe, eta Ibaikan egindako lana ona izan zen, bera Bizkaitarra gainera izatez, eta begira, hortxe kokatu du Hondarribia oso ondo, gainera euneneko horiek, puntua dira, eta puntua urrezko puntua da. Aurrera, Donostia Arraun Lagunaken ordezkariarekin zara. Hori da, Itziar Eguren daukat hemen aldamenean, orain lasai dagoela, ez da, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Hazen nolako lehia ikusi dugu, lehendabiziko 4 traineruak 11 segunduan, Itziar. Bai, egia esan, maila politia dago, baina, bueno, opena izan da, atera gehanean, justo txalupa atzaurre ebilia dela, eta olatu batzu indizute, eta eunenekoengatik gaur puntuka da, ez da denbora kontua, eta laugarren gaude, baina, bueno, politia da, 10 segundotan, lau txalupa egotea, emakumeetan. 4 txalupa hor zaude eta 11 segundoan, eta hurrengoa ia esan nahiko urruti dago. Horrek esperantza ematen du biharkoari begira? Puntuka da, play-offa puntuka da, orduan biharkoa, gertatzena gertatuta, puntuak ematen dira, osea ez diot horrik kaso gehiegi egiten. Osondo Itziar, sorte hon biharko? Ez gabe esan, aste honetan zein dudala, presidente izan dako Javier Ramiliberen emaztea, eta hemendikan berari eta familiari elkartasuna. Besarka da handia, eskerrik asko. Bai, zuei, agur. Gure dolumina baitaren nola ez familiari, bien bitartean geroxeago ingo zutelakoan, baina orantxe bertan ari dira sari banaketa egiten, eta San Juango emakumeak baterera kortxe dira, bandera ere bai, Sestaoko bandera Jaun Andreok San Juanentzat! Bandera beltza alda? Bai, beltza eta berdea. Berdea ez diotu. Bai, baldin baite, bestela beltza. Gaztainazpi! Irabazi izango duzuzuk, hoietakoren bat. Bakarren bat, bai? Bai, San Juanentzat beraz lehenengo bandera hemen eta 12 puntu, Orilok 11, Hondarribia 10, Arraun Lagunakek 9. Hor dago Langa, gero Donostiarra Deustu Tolosaldea, Pobra eta Kabo, Hernani Ibai Kale Artibai eta Kaiku.